ikusiko zenduen barteko debatea. Zein da alderdi Espainiarrek Euskadiri buruz azaltzen daben irudia? Zertarako aipatzen dabe Euskadi edo Katalunia? Alkar joka ibilteko baino ez, indarkeriaz hitz egiteko, mezu eskorrak, txarrak emoteko. Gure eskoletan ikasleen porrotik txikiena dagoela aipatu eteben, gure gizarte babes sistema onena dala eta eredulez erabili daitekela esateko, ez. Gure arazoi konponbideak emoteko proposamenak, bapez. Eta euskal autogobernuari buruz, ezer? Abertzaleoi, ez jakula ezer emon behar, esan eben. Politikatik, kanporatu gura gaituela, eskumenak kendu behar jakuzela, ikusi zenduen, zentralizazio gogoagaz datoz, eta betiko fasistek, euren irudia telebista batzuk garbituta, ilegalizatu eta autonomia guztiz kendu gura da bela. Guzti oneri aurre egin behar jako eta erantzunik honekeokiena PNV-eri botoa motea da. Hauxe da erantzuna PNV-eri botoa motea.